Oin ingo jungo gara gure Badwin krema, eta Badwin krema daukagula, aprotxatuko du, galdera bat indigut, eta hemen daukat termomisa. Miren begok idatzi zigun, egin genituen hemen temperatura basuan arrautza batzuk, eta egin genituen termomisakin. Termomisak egia esan gauza askotako balio. Kremak edo zein, badauka, justo, hau, izango zen errezeta liburu bat, bera daukana hemen, eta hemen pantailan agertuko litzaiguke guk zein errezeta bilatzen dugun, edo zein, berak esaten digu, ze osagai, gero pixu moduan bebalio du, jartzen digu hemen, pixatu egiten digu momentuan, eta holan, gauza bakarra, arazo bakarra ikusten da, ez dela osagaia sartu eta bera dena egiten duela ez. Pauso berak esaten dizu, orain, gehitu arroza. Berak erregoz egiten du, orain, gehitu salda. Pinge, olako musikatxo bat dauka eta programa olakoa da. Baina, bai balio digula, birrintzeko, gauzak ez badaukagula ehotzeko molinillo ero. Hemen hone balio digu, txikitzeko barazkiak, gauza pilateako. Ze honek gero kozinatu itzen du, temperatura ere badauka. Eta, honek, galdetzen zion gure ikusentzule honek, zala arrautzak egiteko. Horretako berestela saltzen dute rollerra. Rollerra da, azkenean, arrautzak temperatura basuan egiteko gauza bat. Gaur egun, saltzen da, izaten da olako termostatu antzeko olako katxarro bat, sartzen dela ontzi batean, lapiko bat, urakin izango genuke, uraz bete, sartuko genuke aparatori hor barruan, da ingon lukena da, ur hori gune duen temperaturan izatea, gune duen denboran. Aregian, arrautzak egiteko izango zen. 63-65 gradutan 40 minutuz. Arrautza horiek temperatura basuan egiteko. Horrekin lortzen duena gorringoa gordinik eta zuringoa justo eginda ateratzea. Eta hori merkeagoa da. Olako batek balio aldizu 80 euro erolan. Eta termomisak berria hau azkena 1000 eta piku euro inguru guztu da bida. 1000 eta 400 olako bat. Bigarren eskukoa daude 1000 euro gatik. Baina bueno, badago jende bat, danerak erabiltzen duena, jatetxetan asko erabiltzen dute, jatetxetan egin esan lan asko kentzen du, nik etxean egin esan ez dute ia erabiltzen, azkenean gustatzen dana momentu nikia, eta bai hori arrautza hori egiteko oso ondo etortzen da, edo arroz esne bat egiteko, bai, zenik esan nuen hemen, arroz esne baten lehiaketa batean irabazin zian, honek arroz esnean eria baina oso gutxi. Horretik, ezkara oso ondo konpontzen guratik. Bale, ordeen, Badwin krema iteko, hau etxean izango bagenuke zerbait ehotzeko, ero turmisak aurre egun ekartzen dituzte baita hola. Bai, bestela molinilloa. Molinilloakin. Arekin birrindu eta listo, baina guk hemen behar duguna da, hartatxikia, nijo, hau ingo duguna da, hoxia, 10 segundu emango dizpio hemen, birrindu ingo du. Eta honekin hau izango zen, arroz esne batekia modu antzeko bat ez? Antzeko bada. Bai, gero hori frutak garaiko fruta botako izkigu, hasi batzuk, hemen dauzkagu, ekilore hasiak eta kuia hasiak, hemen mix bat, pare bako jarakada bakotzana, gero kanela pixkat, hemen omega 3 garrantzitsua izango zen. Bai, hori da. Eta guk txia birrinduta ekarri dugu hemen dako txia hasia birrinduta, baina bestela hau linuarekin. Linuarekin, bai, berez, errezeta berez linuarekin sortu zen. Bai. Baina, bueno, gaur badakigu txiak ere omega 3 dituztera eta erabile leikeula, baina berez errezeta linuarekin sortu zen eta horrekin hasi zen aztertzen. Bale, orduan, 10 segundu, da, 10 segundu, 10 Behatzi eta oin, entzungo duzue, hau egiten du bera makina. Etxian zaudete lasai eta batean. Aeroportua. Alberto Arizkorreta, gerturatu 6. atera, zure hegazkina atera egin behar da. Orduan, gelditzen duzu eta urrengo pausua. Izango zala, ikusten duzuen nola birrintzen duen dena ondo. Oin, hemen gehituko genioke guk, gure kasuan. Arbendo lesnea. Arbendo lesnea, 200, eta ura, 50. Eta hau jarriko denuke, oin. Siropearekin ez da, sirope eta kanelarekin ez. Bai, siropea, oiarakada bat, agave siropea gutxi gora bera, eta kanela bakoitzak bere gustu. Gure kasuan, Silvana eta Iturrita tartean, uegun da Iturrita tartean egon da, oiarakada on bat. Eta oin honi, 15 minutu, 70 gradutara, velozitatea, bira.
Vale. Eta aztu iten gara. Vale. Eta ja, juten eiz ni frutak eta garbitzen, eta... Hau kasuela baten egostea bakarrik izango litzateke. Eta listo. Sin más. Vale, oso ondo. Vale, komentatzeko, bueno, krema hon nola sortu zen, pixkat, baduin krema. Bueno, 1922an Nobel premioa eman zioten, oinen ez bere izena gogoratzen, gero gogoratuko naiz. Eta, bueno, honek lehen hortikan sortu zen, ezta? Eta honek, mediko honek egin zuena da pixkat begiratu, zelula, minbizia zuten zelula pasatu zen, ikusi zuen egiten ziala pixkat oxigeno hori gabe galditu eta inguru azido baten. Gero, hori kontutan hartuta, gero ja bai Joanna Baldwin, 1950ko hamarkada horretan, hori hartu zuen kontutan eta hasi zen pixkatxo bat ikertzen koipiak. Orduan esan zuen hidrogenatuak, koipo hidrogenatuak eta korputzen antzeko oso txarra ziren. Eta zezu 50garrengo hamarkadan. Eta oain hemen hasi gara, azkeneko 4-5 urtean koipo hidrogenatuak ez dira erabili behar pentsatu, ez emateko atzerapenarekin. Eta orduan... Barkatu moztea, oain atea da, justo liburu bat, duela 230 urte erolakon bat, abade monje batek, esaten zuen, ja gomendatzen zuen, azukrea aldan gutxien hartzea eta hobe zela gozatzea dena estillero. Eta oinatea da, argitara idatzi hori. Pentsa, hau berdin, ez da, 50ko hamarkadan esan zuen ja koipoie txarra zirela. Eta ikusi zuen, gero koipo guztiak aztertu zituen, eta ikusi zuen zeluletako geruza ondo mantentzeko, baldintza honetan mantentzeko eta bere permeabilitatea ondo mantentzeko oso beharrezkoa zila omega-3ak. Eta linoleikoa eta linoleikoa eta linolenikoa oso antzekoa dira, baina hor N bat da gora bera kontua, bale. Eta hori ikertu zuen linoazia. Linoazia bazituela, linoaziaren olioak, eta orduan hasi zen olako errezetatxo bat montatzen, hori nola jan daiteken eta nola aprobetxatu linoaren olio hori ere. Eta ikusi zuen behartziela baitere aminoazidoa azufratuak, hau dira proteina mota batzuk, eta garai hartan ikusi zuen gaztanbera deskrematua zituela. Egin zuen olako nahasketa linoa eta gaztanberakin. Hori zen oinarrizkoa. Gero ja Kuzmin doktoreak hartu zuen baitera errezeta hori eta oraindik gehiago pixkatxo bat garatu zuen. Ikusi zuten gaztanberan ordez beste aminoazido batzuk erabili daitezkenak eta adibidez, por ejemplo, arta txikia edo arto beltzaren dituen proteina horiek gehi baita ere sartzen baitugu haziak, ekilore, kuia azitxoak edo frutu lehor batzuk lortzen dugu baita ere aminoazidoa azufratu horiek eta esneki hori kendu egiten dugu, zenbait kasutan ez delako gomendagarria. Eta gero linua gaitzen zaio. Linua eta gaur badakigu baita ere txiaek ere omega dituela. Eta holako, errezeta bada eta normal erabiltzen dute hori gozaltzerako. Baduin krema hori. Kuzmin doktoreak asko erabili zuen. Eta Gerson moduan gaixotasun degeneratibo asko tratatu zituen. Ez bakarrikan errezeta honekin, baizik eta azkenian dia pixkat ohitura aldaketak. Osa da, elikadura osasuntsua, ekologikoa, barazketa fruta pilo batekin, garbiketa handi bat egiten da, gero pasioak egin, deskantza handia, arnazketa, estresak kendu, bizitza aldate mar daula txipa daukagun, gaur egun ematen duen txipa. Hori da. Orduan, minbizian dauden guztiak, egin behar dute txipa aldatu, ohitura onak hartu, eta hori, deskantza handia, arnazketak, oxigenoa sartzea korputzari oso importantea da minbizian. Oso importantea, badakigulako, zelula kantzerigenuak oxigeno hori gabe bizi direlako. Dieta alkalino bat, hori askotan aipatu deu, garbila, eta gero estresak kendu, emozionalki eta psikologikoki ondo egotia, hori lantzia oso importantea da. Hori nola egiten da gaur egun? Hori nola egiten da gaur egun? Lehenengo zure buruarekin ondo egon, pakian eta lasai egon. Orduan, jogara apuntatu, meditazioa, nahi ezuna egin, inguruan ditzuna harremanak zaindu, eta holako gauzak. Orduan, hori, ohitura aldaketa bat, eta badakigu gaina hori egin duen jendiak, kimio hartuta hartu gabe ere bazendatu egin dela.
hor aldaketa handia egon behar du. Eta badakigu korputz estresatu bat inoiz ez dela sendatzen. Gu estresatuta gaude sistema nervioso simpatikoan, askotan aipatu duguna, bizka adrenalinarena dena, eta hor korputza ez da sendatzeko gaitasunik. Hor pixka korputza desgastatu egiten da, erre bezala egiten du korputza, ezta? Gero parasimpatikoan, lasai gaudenean, atsedenian gaudenean, orduan korputza rekuperatzen da, bere balora normala detotzen dira, eta korputza hasten da, sendatzen, nun daukat hemen arazoa, honea eta honean joa eta sendatu egiten dut. Orduan, alderdi hori parasimpatikoana, erlajazioarena, ondo egotia, pakian lasai egotia oso importantea da. Oso importantea. Ez da bakarreko, dena. Dena da, hori garbi dakigu, ez duela balio esertako hemen pixka zaintzea hau, gero ibili bizi bagara, korrika eta presaka. Korrika eta presaka, eta denekekin azarre, eta hori, bai. Bale, pare bat utziko ditu eta baintzeko gero. Bale, oso ondo, bai. Hau, listo daukago, hemen intxaurrak beratzen ditut. Pare bat ordu erolan beratzen utzi behar dira. Egolan bigun dingo zaizkio, eta ero birrindu ingo ditugu, eta izango dela, gero da, dana naste bat. Dana naste bat. Hau pixkat peltzen utzeko du. Bueno. Oso ondo. Bale, hau. Hain bigarrena. Eta bigarrena, bueno, postrea, hau berez gozaltzeko hartuko. Berez gozaltzea erabiltzen da normalian, bai. Gehituko dizkioguna da, oin hemen bertan, esan dugu, berez izango ziena lino hasiak eotuta, gure kasuan hemen txia hasiak dauzkagu eotuta. Goiarakada pare bat. Hau bai, komendatzen da linoa erabiltzen dugunean momentuan ehotzea, hola koipiak eta hobeto daude mantentzen dira ez dira galtzen. Eta gero ingo duena hau gainetik botako jo eskenean, ez? Nik uste dut, hemen intxaurrak inditu dana, birrindu, intxaurrak eta bai gehituko izkiot orain. Eta gainetikan hori, marrubiak eta pipak. Eta ero pipak eta hori da, marrubiak, gero gainetik. Bueno, bai, beste itxura. Hori egia zen goxua zion, gatzi gabe eta hori egoxetzen, Arritu egin naiz, nik uste nuen, usaia hemen geneukana apioarekin, eta miluarekin da esan du, baina gero, bai, zuk esan duzuna, apioan bizipuntuak disimulatu egiten du pixkat, gatz gabezia ere. Eta hau, bueno, hau gozaltzeko nik uste dut ez dala zetan kimio hartzen eroz izan, hau kirolari batentzako ere bai. Bai. Kanela usai egarra dut, hemen gainean dago pain. Eta hori ingo dira. Katillotan, ez da? Venga, bai. Hor burtuntzari bat, batetzeko. Eta bakoitzan da bat. Eta gogoratu, hau dala azkenean hartatxikia birrinduta. Egosita. Esnea ura eta sirop eta kanelarekin, eta gero ja botatzen diogu hori ba. Intxaurrak... Garaiko, gaina errezetan jartzen du, garaiko frutak, aldala, jartzeko. Orduan, garaian garaikoa. Eta epela dago, Oin da, hemen pixkat, izotzakin da jarri dut lehenago ostutzeko. Eta hori botako izkiogu oin. Boixe, hasi batzuk. Hau, azkenean gero, hauan bekurruzkari puntu emango diotenak. Eta frutakin, freskotasuna, eta... marrui batzuk. Haieke jarritutan dira, baina bera jongo zin. Gozaria, hotelekoa da, bostizarretako hoteleko gozaria. Eta beti omen dauzkat, ahabi batzuk lehorrak, testura eta kolorea, eta... Eta ez dago astutzen izerrez. Ja, danetik bota dugu, ez? Bai. Bale, listo. Hala. Ba, hemen daukazu, Badwin krema, goxua. Zer da? Gaurko menua bukatzeko, horar. Oso goxua. Fenomeno. Oso ona. Ez du behar rolan azukratetik eta ondo, sirope pixa bota dugu. Nik aukeran beste txorrota da botako niok, Baina, bueno, gero marrubian da... Nekoa dauka, beste dago zoia, Marrubian gozoarekin. Gero asiak hor, kros. Eta oin, azkenean, txiarekin hartzen du testura krematxu hori. Ondo, ez? Oso ondo. Zerbait gehiago esateko inguruan, ero? Ez, hori, bueno, azkenian, azken finean,
minbizian gaudenian garbiketa handi bat egin behar dela, baina aldi berian elikatu behar dela gorputza. Orduan, hasia, frutu lehorrak, algak, omega-3 ahaztu gabe. Baina, kimio hartzen ari gana, paliza ematen dugu gorputza. Handia, defensa jaisten dira, eta orduan ondo elikatuta behar du, baina aldi berian janari garbia izan behar du, omega-3ekin, eta bar,